Bideo honetan azalduko dugu zelan idazten diren zenbaki konplexuak beste modu baten. Hau da, zenbaki konplexuak zelan idazten diren era polarrean. Orain arte, zenbaki konplexu guztiak adierazi ditugu era binomikoan. Z adibidez, Z berdin, lau gehi hiru i. Gogoratu hemen azaldutako guztia 6. gaian daukazuela, eta konkretuki 152. orrialdean alduzuela topa. Esan dugu zenbaki konplexu badaukagula, eta badakigu egiten zenbaki konplexu horren adierazpen grafikoa. Horretarako, ardatz erreala eta ardatz irudikaria marraztu behar ditugu, eta horren gainean zenbaki konplexuaren osagai erreala eta osagai irudikaria. Hau da, edo zati erreala, lau, eta zati irudikaria, hiru. Lortzen dugu horrela vektore bat. Eta vektore hori da adierazpen grafikoa. Zenbaki horren adierazpen grafikoa. Orain egin beharko duguna izango da vektore horren luzera kalkulatu. Horretarako, marrazki horretan agertzen dan triangilu zuzen bat kontutan edukiko dugu. Triangilu horretan kateto baten luzera lau da, bestearen luzera hiru, eta hipotenusa kalkulatu behar duguna dala R. Pitagorasen teorema aplikatuz, aldugu esan hipotenusaren karratua dala katetoaren karratua gehi katetoaren karratua. Kasu horretan, lau berbi gehi hiru berbi berdin 25. Eta hipotenusa kasu horretan R askatuz, izango dala plus minus R 25. Baina badakigu hipotenusa ezin dala negatibo izan, eta beraz, plus minus ipini barik positibo izango dala. Baina hori kasu konkretu horretan eta hipotenusa baten luzera kalkulatzen gauzelako. Gogoratu beste kasu guztietan plus minus ipini birdala. Lortu dugu ja vektorearen luzera, hau da modulua. Kasu honetan 5. Orain, kontutan edukiko dugu, vektore horrek ardatz errealarekin eratzen duen angelua. Eta kalkulatu behar dugu angelu horrek zenbat neurtzen duen. Horretarako berriro kontutan edukiko dugu lehen aipatutako triangilu zuzena. Baina kasu horretan, hipotenusa kalkulatu barik, alfa angelua kalkulatu behar dugula. Trigonometriari esker badakigu tangente alfa dala aurkako katetoaren luzera zati alboko katetoaren luzera. Kasu honetan, 3 zati lau. Eta kalkulagailu bategaz, alfa dala 36 gradu 52 minutu. Zer lortu dugu? Lortu dugu vektore horrek ardatz errealarekin eratzen duen angelua eta vektore horren luzera. Vektorearen luzerari zenbakiaren modulua esaten zaio. Modulua R letraz adierazten da, edo zenbakiaren izena bi marren artean, balio absolutuaren antzekoa direnak, eta dala 5. Eta ardatz errealekin eratzen duen angeluari zenbakiaren argumentua esaten zaio. Argumentua idazten dala ARG, Z parentesen artean, berdin alfa, berdin 36 gradu 52 minutu. Aipatu behar da, argumentua, oda angelua, beti egon behar dala 0 eta 360 artean. Eta ezin dala izan negatiboa. Ariketetan ikusiko dugu, eta landuko dugu hori zelan egiten den. Bi datu hauekin, zenbakia aldugu idatzia beste modu baten. Eta idazkera hori izango dala era polarra. Z idatziko dugu dala R aspi alfa. Gure kasuan geratzen da Z dala 5 aspi 36 gradu 52 minutu. Baina gogoratu gauza berbera dala, zenbaki berbera dala, eta beste era batean idatzi dugula, besterik ez dugu egin. Orain egingo dugu orokorrean zelan geratzen den. Hau da,
zelan pasaten dan orokorrean, era binomikotik, era polarrera. Marrazkian, ipini dugu zenbaki konplexu bat, orokorra dana, bere zati erreala A, eta bere zati irudikaria B dana. Lehengoko moduan, prozesu guztia eginta gero, lortu dugu. Zenbaki horren modulua dala, errokarratua, A berbi, gehi B berbi. Hau da, zati errealaren karratua, gehi zati irudikariaren karratua. Eta tangente alfa dala B zatia. Z beraz, aldu idatzi, R lehen lortutako balioa azpi alfa. Kalkulagailuaz lortutako alfaren balioa. Orain prozesua izan bera aldrebez. Hau da, era polarretik zelan pasaten da era binomikora. Trigonometriari esker, badakigu, begiratu goiko trianguloari, sinu alfa dala aurkako katetoaren luzera, zati hipotenusaren luzera. B, zati R. B askatuz, B dala R sinu alfa. Eta goiko dibujari begira, berriro, kosinu alfa dala alboko katetoa, zati hipotenusa. A, zati R. A askatuz, ikusten dugu, dala A, R bider kosinu alfa. Bi formula hauek dira erabili behar ditugunak, R eta alfa ezagututa, A eta B kalkulatu alizateko. Hau da, borobilduz, Z daukagu. Z zenbaki hori daukagula idatzita era polarrean. Horrek suposatzen dau, ezagutzen ditugula bere modulua eta bere argumentua. Bale? Hartzen ditugu bere modulua eta bere argumentua, aplikatzen ditugu bi formula hauek, A eta B kalkulatzekoa, eta eukiko dugula. Zati erreala, A, kasu honetan R bider kosinu alfa, gehi, zati irudikaria, B, kasu horretan R sinu alfa. Parentesien artean eta bider I. Alda edatzi bebain nahi zen eskero, R bider kagai komuna aterata. Takeratuko zan, R parentesien artean, kosinu alfa gehi, I sinu alfa. I aurrera pasata. Azkenengo adierazpen honi, era trigonometrikoa esaten zaio. Hau da, beste modu bat idazteko. Zenbaki konplexu bat idazteko.